Ipupo xauxarrok? Ze, vampiroek beldurra ematen aldizuete? Hortxe biltzen dira gauetan itxu-itxuka odol gozez eta gutxien espero dugunean, jatakost! Zaudete lasai. Euskal Herrian ez dago eta vampirorik. Gaur, xauxarren etxean izan naiz eta makina bat kontu badaukate kontatzeko ipuin, liburu eta filmen bidez. Badakizue gauza bat? Hankaz gora bizi dira, hankaz gora! Zala mundiala! Ipupo, neko? Ipupo, Iban. Nola zuaz bat ere argirik gabe, hemen linterna bat, hor beste bat. Ba, mendukiloko lezera, horrea sartzeko esan diazu eta... Hau gainditzen kostako zaizuela ere, hola katxarroa, Ikusiko jau barren. Bueno, hemen xauxarren biletorri gara. Baldago ere xauxarrik hemen barruan? Garai hau delikatu xamarra da, zeren jada hibernazioa amaitu dute eta gehienak atera dira leze barrutikan, baina agian zorte pixkatekin bateon bat ikusteko parada izango. Eta male gore igual isilik ibili behar ez dezagun esnatu edo? Bai, dana dala isilik joatea garrantzitsuena, baina batez ere garrantzitsuena da ultrasoinuak ez egitea, adibidez. Hori zein. Hori ultrasoinu bada, hori bai entzuten dutela xaguxarrak. Hitz egingo dugu, mantxo, suabe, baina ultrasoinurik egin gabe. Bai, Zenbat xaguxarra egon litezko hor barren orain, gutxi, baina zenbat? Momentu hontan gutxi, gehienez agian dozena bat edo egon daitezke. Eta nadala kontuen euki behar dugu lezeak 6 gela ditula. 6 gela horietatik 3 ikusten dira bisita turistikoan, hau da, badaude 3 nolabait bidetikan kanpo geratzen zaizkigunak. Horretaz aparte, xauxar asko, zirrikituetan eta fisuretan eta bizi dira. Hoi dela eta horiek ikustea oso zaila suertatzen da. Beraz, egongo dira, baina beste gauza bada guk ikusteko aukerarik izango dugun, hau ez da zoologiko bat, benetako kobazulo bada. Eta espeziak desberdinak asko, ala? Bai, aralarren 16 espezie ezberdin detektatuak daude, eta horietatik 10 bat gutxienez somatu ditugu hemen, mendukilon. 2 espezie, ferra xaguxar txikila eta ondila, barruan bizi dira, nolabait esatu arren, barruan hibernatzen dute, baina badaude beste 8 bat espezie ere tarteka-marteka gertuatzen dianak, ora edo lehenengo gelara. Beraz, 10 bat espezie ezberdin somatu ditugu lezean. Bale, orduan, ultrasoinua ez egiteko kontua hartuta, bazen barruan pixkanara. Bazen bar. Elegantea. Eta hemen ikus ditzakegun espezie guztiak dira, babestuak behar badala ez? Ala, ze babes neurri daukate? Bueno, orokorrean esan behar da xaguxar guztiak babestuak daudela, hori horrela da. Dena dela, Nafarroari dagokionen, momentu honetan Nafarroan baikaude, Nafarroari dagokionen ez dago leze honetan desagertzeko arriskuan katalogatua dago inolako espezierik. Bai daudela 2 espezie kaltebera bezala izendatuak daudenak, ferra xaguxar handia eta txikila. Baina industrializazio garaitikan ona animali hauek pairatu duten atzerapena dela eta lehen aipatu duten bezala, orokorrean animali guztiak babestuak daude. Eta nola babesten dira xaguxar hauek? Zein da euren, zer da babestu beharreko animali hauengan? Habitata edo... Alor ezberdinak ikutu daitezke, ez? Animali hauei egurra handia eman die inolako dudik gabe pestiziden erabilerak. Oso dokumentatua daude, hainbat zonalde, makina bat xaguxar zituztenak eta pestiziden erabilerak kolonia guztiak pikutara bidali dituenak. Beraz, pestiziden erabilera eta hori bai dela gauza oso garrantzitsua eta kontuan hartzekoa. Era berean daude beraien bizilekuak, beraien umatokiak, etxe zaharrak, kobazuloak, zuaitz zaharrak, horrelakoak ere mantentzen balin badira erraztu egiten zaie beraien bizitza. Baina, arriskuak hainbat izan daitezke eta hartu behar diren neurriak oso anitzak izan behar dute zentzortan. Eta ni bezalako baten aurrean, turista baten aurrean, zer egiten da? Nik esango nuke turismoaren eragina xaguxarretan oso puntuala dela. Kontutan eduki dezagun, Iberiar penintsulan 30.000 koba daudela eta horietatik 70.000 dira turistiko.
Gainea, kobazulo batean ikusten balin bada kolonia handiak daudela edo toki garrantzitsua dela aurretik nolabait babestu eta itxi egiten da. Eta horrez litzake ahalbidetuko nolabait erabilera turistikoa. Eta ez da ahalbidetzen edo ez zaio jendeari aukera ematen bertan sartzeko. Gainean, normalean, azken bolara honetan irekitzen nahi diren kobazulo turistikoak eta kontuan hartzen dituzte animali hauek. Adibidez, mendukiloren kasuan, ikus daiteke nola esi berezi bat daukagun beraien sartu atereak ahalbidetzeko, baina era berean ere, 3 gela atondu gabe ditugu, animali hauek lasai egon nahi behar dute, bertara joan daitezen. Beraz, eta hori gutxi balitz, urtero ere jarraipen bat egiten da, espezialistak etortzen dira, neurtzen da pixka bat, eta jarraipen bat egiten nahi gera, eta somatzen nahi gerana da, egia esan, lezea irekizenetik, Xagusarren presentziak gero handiagoa dela. Eta esiak ere sartu irtenak ahalbidetzen ditu. Inolako dudik gabe. Horretarako pentsatua dago esia. Bai, diseinua horretarako dauka, baina jada frogatua dago funtzionatzen duela eta Xagusarrek ondo erabiltzen dutela. Ez dakit vampiroi buruzko pelikula bat ikusten hori elkerri hemen besotik edo eskutik heldut egon beharko ote begun. Baina, berez, izaki nahikoa beldurgarriak edo badaukate puntxu bat, koske egin eta odola xurgatzen dute, eta hori ez dakit beldurgarri xamarra da. Aldiz, gazteentzako pelikula batean jarri behar baldin baditugu, nolabait ere goxatu beharko dira, edo erakargarri egin personaia horiek, ala? Bai, goxatu egiten da, ez dakit goxatu beharko litzateken, zigutzen beldurra, gure gizartan da, gure barruan dagoen elementu bat da, eta aurrentzako ere, beldurra hor dagoela, ez? Egia da, zu izan duzun bezala, vampiroen pelikula batez ere egin dien egokitzapen batzutan, beti saiatu izan dela xamurtzen, ez? Adibidez, oin burua torkit, behar bada gaztetxoek eta ezagutuko duten film bat, eta ezagunena munduari eskenitakoen artean da vampiro txikia. Angela Sommers-Bodenburren idazle alemaniarrak idatzitako liburu baten egokitzapena da, eta hor bai ikusten ditugu aldaketa batzuk, ez? Vampiroak agertzen dira letaginekin eta betianik ezagutu izan dugun ezaugarri horiek guztiekin, ez? Baina kasu honetan, adibidez, gizakiei hortzak egin beharrean eta odola xurgatu beharrean, behi xurgatzen die, odola ez, hor badaude alako aldaketa batzuk, eta gero gaina, badia gizaki batzuk, onak edo esango nuke. Gero, lotara joan dagoan, lola zailago egiteko gutxienez. Baina badauk pelikula honetan kontu bat oso interesgarria iruditzen zaidana eta vampiroen mundukin lotzen dana, ez? Kasu honetan, vampiroak da bi mutikozkorren historia, vampiroa da eta bestia mutikoskor da, eta bin arteko adiskidetasun harremana da, azken finean pelikula honek kontatzen duena. Ze gertatzen da, mutikoak vampiro izan nahi du, eta vampiroak izan nahi du gizaki normal eta ileskor bat. Eta hor ikusten duguna da, vampirismoarekin zer nolako lotura sortzen da, ze vampiroak esan baten ez hilak dira. Ez bizidunak eta ez da hildakoak ere. Eta behaie daukaten nolabaiteko desgrazia gainean da, vampirismoan historia ondana. Ieskortasuna bilatu nahi, baina ero ieskartasuna lortutakoan, hori azken batian sama bat izatea, eta nolabait ere tragedia bat izatea gehientzako. Eta kasu honetan, nola pelikula lotzen duen errealitatea eta fantasia, ametxe mundua eta mundu erreala, egiten du oso kontraposizio polita bi motor horien artean, ez? Eta ez hilak dienez, mutikoskora izan nahi du gauz vampiro eta vampiroa mutikoskora. Azkenean, noski, pixka bat gainentzen dan egoera da mutikoskorrena, eta danak vampiro horiek bihurtuko dira azken batean, familia normal, arrunt, eta gizakio ditugun ezaugarri guztiekin, ez? Alde horretatik, vampirismoaren mundua, vampirismoa mendebaldea eta ekialdean artean dauken kontraposizio hori, zibilizazioa eta naturaren artekoa, erabat hemen lausotuta geratzen da, baita ere vampirismoan dagoen erotismo guztia, ez? Baina eta guztiz, aurren munduari egokituta egoteko, pelikula interesgarria gala irutzen. Edaten dugu behien odola bakarrik. Ez aldute vampiroek gizakien odola edaten. Bai, gu behienarekin konformatzen gara. Zergatik? Mende askotan eizatu gaituztelako. Eskutatu behar izan dugu. Gizakiak bihurtu nahi dugu eta ez afaltzuko ja. Rudige, ez zenion Antoniozka egingo, ezta? Zoratuta zaudete guztiok, ala? Arnasketa artifiziala besterik ez diote egin? Arnasketa artifiziala? Zu eta zure itxotozko lehen laguntza. Ez zenuen ikastaro hura egin beharko. Ni banoa.
Anton gizagaixoa. Etxeraino lagunduko zaitut. Eskerrik asko. Eta Ana eta Anton eskailerak igotzen hasi ziren. Ia goian zeudenean, Rudiger Antonen ondoraino joan zen, egaz, eta honela hitz egin zion damos. Barkatu, Anton, zuri laguntzagatik egin dut. Ez duzu pentsatuko nik zera egin nahi nizunik, ez da? Ez dut txartzat hartu. Eskerrak, uste nuen ez zunuela nire adiskide izan nahi. Guazen, Antxon, kanpoan ez dago inorreta. Beraz, datorren larun batera arte. Bat-baten abentura ugari argitaratu duzuen, Marieli, eta nik baino hobeto ezagutzen duzu Xagu Xarrau eta nolakoa da Bat-bat? Aspaldiko 2 urtetan bai. Bat-bat eta Saguxar xalo bat, oso atsegina, lagunen laguna, jostalaria, baina berak bere burua defendatzen du eta definitzen du detektibe eta idazle bezala. Gustatzen zaio bizi dituen abenturak idaztea, eta hori da aurkezten duena berak. Bizi dituen abenturak nebarreba hoiekin, lehorekin eta horiek kontatzen ditu. Ez da edo nolako Xagu Xarra beraz? Ez hori xe. Eta mundu ezagutzen du ongi, beste inor baino hobeto. Bai, abentura pilo bat bizitzen du eta, bueno, horietaz idazten du gero berak. Hau hemen daukadan liburu hau, Bat-baten abentura izugarriak, ez da kolekzioko edo saileko bakarra, beste hainbat dauzkazue. Bai. Adibidez, Hortzandi pirata, Hilerriko altxorra, Tutankamonen amona, Gauerdiko zorginak, Estoldetako munstroa. Hau, oraindik gazteleraz dagoena, El vampiro bailarin. Baina ekarri dizuet, vampiro eta Xaguxarrezetari ginelez, itzultzaile orainari dago itzultzen, eta hemendik gutxira izango dugunez, vampiro dantzaria dituko da. 6. izango da, bai. Beraz, dagoeneko bospasei dituzue. Bai. Eta ero, bereziak ere, bai, ikusten dudanez. Beste 2 ale berezi eta 3. ere eginda dago, bai. Eta zer dago eta berezia? Lehenbizi, potoloagoa direla. Bueno, bai. Eta azal gogorra ere badutela, eta garestiagoak, hori da. Baina azal gogorra dute, orduan, gauza guztiak kontatu behar dira. Eta gero, berezi egiten dituena da, dauzkatela honek usaindun horriak eta horrek usaindun erantzkailuak. Pegatinak edo erantzkailuak, bai. Horri batzuk usaindu egin litezke? Hemen bai, eta hor pegatina dauzkatzen. Eta non daude, pegatinak? Pegatinak hemen atzean, baina kontuz, hone dauzka usain oso nazkagarriak, bai? Bai, dragoiaren edo erentzuaren atza, eta benetan atza da, ez da usaina. Nazkagarritxoa, hemen marrubi usaina, hemen Saguxarraren puskerra edo, orduan pentsazelako izango den, ez egin. Ez du nahi nik ez. Ezagutzen ditut eta nazkagarria dira. Kakauzaia da honek. Eta honek ordea dauzka horriak dira usaindunak. Eta beste libururi vampiroi buruz edo, zuk? Bai, gure argitaletxean ateratzen ditugu beste hainbat bilduma ere, eta esate baterako oso arrakastatsua izan da Kikaren bilduma, Kika supersorgina, alemaneraz idatzita dago jatorrezkoan, eta hainbat hizkuntzatara itzuli izan dute. Eta euskara ere aspaldia eginen itzultzen, eta esate baterako hau 10. alea da, eta Drakularen gazteluan gertatzen da. Orduan, vampiroekin ari garenez, berriz ere adibidetxo bat. Hortaz, personaia hau gazteek ezagutzen dute aspaldianik, Kika oso ezaguna delako, eta ari buruzko... Kika supersorgina baduzka botereak, eta, lasak eta bar, eta oso arrakastatsua izan dago ere. Da gero, klasiko batzuk, gertatzen dena dauek ez direla, hoiek bezainera kargarriak, ez daukate koloreri, gainera... Nire garaikoak dira. Edo lehenagokoak... Nirean behar badauek ere zeuden, baina tira. Eta hemen proposamen didaktikoa dauzka, jarduerak edo ariketak atzean, eta, beste modu bat da. Hortaz, irakurri ondoren, etxeko lanak ere badaude hemen. Bai, horrela irakaslei lana errazteko, eta, batzutan eskatzen dugu, ezta? Hauek hobeto salduko dira beste hauek baina. Asko hobeto, ez izan dudari. Eta mezulari argitaletxeko ez aparte, esan behar da, orain mezulari dela, baina lehenago gero zela, ez da argitaletxea? Bai, duela gutxi arte gero izan da gure izena, iaien urtez, baina orain, beste kontu batzuengatik, orain ez dut. Mezulari eta gero gauza bera da. Gauza bera, orain mezulari ezikiloarekin argitaratzen dugu. Zuek argitaratutako ez aparte, beste libururik, Xaguxarrei buruz edo? Bai, album bat esate baterako zoragarria gomendatuko dizuet. Deitzen da Murtilago zela biblioteka, eta eskatu eta irakurri, oso polita data. Zuk esan dago, egingo dugu ba. Horrela. Atxun, liburu hau Xaguxarri eta liburutegi buruzkoa da. Bai. Xaguxarrak liburutegian du izena. Ondira hemengo Xaguxarrak. Ez dut horrein dipateri ikusi, baina. Ez da euskagu, Xaguxarrik. Xagurik eta Xaguxarrak akaso gabian etorriko dira liburuak ordenatzen, baina momentuz... Hori da euren zeregin ordan, hemengo liburu guztia txukun-txukun apaletan jartzea. Vale.
Hau, Brian Laizen... Bai, ipuin divertigarria da, umoretsua, eta bertan kontatzen duena da, gaua iristear dauela, eta saguzarrak zer egin ez aspertzeko, eta batean ikusiko dutela liburutiko argia piztuta, eta lehioa irekita. Orduan bertan sartuko dira, eta gau osua bibliotekan bertan pasatuko daue. Liburuak ikusten, gaztienak biurrikeriren bat egiten. Kriston gau pasa hortaz. Liburuen artean gau pasa. Liburuak ikusten, bertako protagonista sentituko dira. Nola ikusten duten liburua hankaz gora jarreta dago eta urak ere, xarrak dirata, hankaz gora. Hankaz gora ikusten daue, eta batean ikusten daue argi bat sartzear dagoela, ilargia badoala, eta irakurtzen eta hain gustora egon dienez ez dira konturatu ostera ere eguna argitzear dauela. Eta horrela agurtzen dira, izan ez, urrengo batean ere bibliotekarioak lehioa irekita izten digun. Beste gau pasatik. Hoixe. Brian Laizenek historioa bera idatzi du, eta gainera marraziek ere berak egin ditu, ilustratzailea da. Hori, gobandunik atxagarekin egin nuen programan ere, Mikel Valverdek, hemengo ilustratzaile batek, azkenean bere historioak ere egiten zituela ritaren sail horrekin, ez? Gero eta ohikoagoa da, nolabait esaterren, ilustratzaileak eurak astea ipuinak idazten. Batzuk animatu dira Mikel Valverderen kasu, eta badugu beste historia bat, honekin antzekotasun handia daukana, eta saguzarrak dira protagonista baita, testua ere hemen bezala errimatua du, eta da Jokin Mitxelenarena. Jokin Mitxelenak berak sortutako kontakizuna dugu. Eta berak ilustratua ere. Hoixe, eta orduen hor, ikusten dugu nola saguzarrak ikesi egiten duten, buruz bera lo egiten. Errima bat edo? Nola ezkegitzen ziren, eta berriz askatu. Nola demontre da hau, ezin dugu asmatu hori. Testuak badauko erritmo hori, musikalidadea, umeak oso ondo bere ganatzen dutena, eta baita umorea dauka, eta oso historio divertigarria da eta alaia, ez? Nola azkenien ikasi egiten duten animali bitxi hauek buruz bera lo egiten. Hoixe dugu, Jokin Mitxelenaren saguzarrena. Eta saguzar guztiak dira gautiarra, hemen ilunpetan bizi direnez, denak gau ezibiltzen dira? Munduan 1000 espezie ezberdin bizi dira, aniztasuna oso zabala da. Eta badago talde handi bat... Juargista ez dena badago. Hori da. Badago talde handi bat, azeri hegalariak edo deitzen direnak, 175 bat espezie dira, eta horiek begi handiak dituzte, ontzen antzera ikusten dute, eta normalean atzaldean eta ilunabarrean funtzionatzen dute. Ilargi egunetan ere kapazak dira funtzionatzeko, baina hauek ez dira gautiar estriktoak. Ez daukate gainantzeko saguzarrak bezala ekolokalizazioaren aukera. Hau da, hegazkinek erabiltzen dute radar sistema berezi hori, saguzarrak otetu ziren. Eta ikusten dute saguzarrik? Hemen, Europan eta Euskal Herrian eta bizi diren saguzarrak begi txikiak dituzte, eta zeozer ikusten dute, ez dira erabateko itxuak, baino erabat ekolokalizazioaz funtzionatzen dute eta horri eskerrak zer daukaten aurrean. Eta hemen gehien ikusten den saguzarra, zer da? Ferra saguzarra? Nagusiki ferra saguzar handia eta txikia somatzen ditugu, aurreko imaginetan lortu dugu ferra saguzar txiki bat edo ikustea, baina nagusiki bi horiek dira, edo bi horiek behintzat pasatzen dute negu guztia hibernatzen, hartzen antzera. Zeren, zonalde hotza izanik, neguan intsektu gutxi daude, jatena gutxi dago, eta orduan hauek etxen dutena da, beste lozorroan sartu eta 4 hilabete goxo, hemen barruan dago. Eta nolako da saguzar hori, txikia? Ferra saguzar txikiak tamaina edukiko luke gutxi gora bera, eta handiak bikoitza edo izango litzake, baina kontuan eduki behar dugu, animali hauek besoak horrela jarriak dauzkatela, tetxutik edo zapaitik zintzilik daudenean. Beraz, besoak zabalduko balituzte, desente xamarra ikusiko genduke, ferra saguzar handi batek olako tamaina edo hartzen du jala egalak irikitzen dituen. Zergatik deitzen zaio ferra saguzarra? Muturraldea behiratu ezkeo, badauka nolabait zaldi apao formako ferra edo itxura duen egituratxo bat, eta hortik datorkia izena.
Hortaz koxkarik egiten espaldin badute zergatik diegu alako beldurra xaguxarrei, edo vampiroi. Bueno, ez ezagutza eta aurre iritziak ikaragarriak dialako. Pentsa dezagun animali gautiarrak dira, besoen bitartez egal egiten dute, belarriei esker ikusten dute, gainera zintzilik loitzen dute, eta ilunak eta asko naburuz itxusiak dira. Hori da nabatzen badegu, gehi, badibidez deabrua irudikatzeko garaian, xaguxarren egalak erabiltzen ditugula, eta ingeruak irudikatzeakoan, hegaztienak, errez ulerdaiteke zergatikan iritsi diren egoera honetara, Eta xaguxarrei buruzko aurriritziak gainetik kentzeko edo gutxiene xaguxarren bizitzaera naturalagoan ikusteko nena mendukilora bueltatxo bat egitea, edo behar bada izango da libururen bat edo horretarako. Badegu Estela Lunaren liburua oso gomendagarria dena, eta denei nolabait eskaintzen dizueguna irakurri ahal izateko. Eta hainbeste beldurrez izateko xaguxarrei. Ez da problemik. Vampiro kontuekin amaitzeko eta Enikok esandakoa txintxo betetzeko, Estela Luna ipuina entzungo dugu Isabel Agirre Sarauek kontatua. Zabaldu ongi begiak eta belarriak, eta mamuon! Xaguxarrak. Gustatzen eskizuen xaguxarrak. Hauek frutajaliak zian. Bai, nik ez duen uste, baina badaude. Ama xaguxarrak, bere kumia sabelian helduta zamakin. Bai, hain txikila zan kumia, ezintzula eganin. Torun amaki amatezun batetik bestea. Ta egun hartan fruta goxuan bila abitu zian. Baina zer da kontua? Eta ontza azaldu zan. Ontza zuzenian juntzan, xaguxarrak harrapatzea, kank! Burrukan hasi, eta xaguxarkumia beraka abitu zan. Baina oso bera, Eta klask, adar me batian zintzili gehiatu zan buruz bera, xaguxar guzti bezala. Bai, gau oso alaxe pasasun, eta egun sentile etorri zanean, aintzion nekatuta, erorintzala, berago. Txori kabi batea eroi arte. Hene, irutxito zeuden txorian kabi hartan, haze sustu hartu zuena, hene zertzan nua. Xaguxar bat. Eta xaguxarradean txegatu zen, mutu. Baina txorikumian ama etorri zanean, zomorruekin, bakoitzai emanez, antxe hasizian jaten. Eta xaguxar belar jale eta fruta jale honek uan azkartu zuna, etzun hau erikiren, zomorru, pentsatu zuen. Baina, utzi zilenan bizitzen, eta antxe jarri zen, eguna jun da egun etorri. Ikasi zuen, egunez bizi bihartzala eta gauez loen bihartzala. Eta alako batian, txori ama zomorro bila abitu zan hartan, bueltan etorri zanean, baldakizu ezea aurkitu zuen. Txorikumea guztik, xaguxarra bezala, hankaz gora, hankaekin eutxika bile eta plak, danak hankaz gora jarri zian. Txori ama azarretu zan da esan zitzen xaguxarrai. Aizu, nere umiei di, ez gauza txarrekiak utzi, Otura honakin ez zibiardia umiak. Xaguxarkumia lotxa-lotxain da eta apura duta, ilo zanba kabia, tantxe segizuen txorikumiak bezala bizitzen. Eta iritsi zanba, txoriak onditu zian eguna. Etzen kabitzen kabin. Tamak, eganita bidali zituen. Zabaldu zituen tanak eguak. Baita xaguxarkumiak abitu zian egan. Egan iten bazekiten, xaguxarra pospozik zion. Egan bazikoala. Eta txorian amak esan zuen. Oain danak ikasi behar dezue adarran gelditzen. Klik, klik, klik. Hiru txorikumiak gelditu zian. Eta xaguxarkumia saiatu zan baino, bateko eskarreta eta eskubita eta bueltaka eta etzakin adarrai eusten. Eta orduan, buruz bera gehatzen zan. Xaguxarkumia pentsatu zuen. Bai baldarra naizela, ez dakite eganiten, ez dakite aterrizatzen. Baina saiatuko naiz. Bai hoxe. Talaxe. Hartu zuen bere indar guztiakin, abitu zan. Egua zabaldu zituen, eta berriz egan hasi zan, eta pentsatu zuen. Denbora guztin, egan ingoet, enezinez geratuko, eta kitxo, ala,
Eta eganin. Ta ilun bizta zanian, txorikumiak kabia bueltatu zion, baino Xaguxarrak egan iten segizun. Ai, ene, zenbat ordu eman orte zituen egan. Halako nekatua zion, adar txiki bat ikusi zunien, klas, gelditu zala. Baina txorian amak esan bezala, hankaz gora gelditu berrian, buruz gora gehiatu zen, holaxe eguan zaskan bi kako txikikin. Txek, holaxe eutxi zion adarrai. Bale, kitxo, talo gehiatu zen gizahua. Baina etzan kontuatu bapatian, beste batzuk hurbildu zita eskiola. Begi kirik zituen? Eta beste norbaiten burua alderantzez ikusi zuen, da esan zion. Aizu, alderantziz zaude, eta etorri berriak esan zion. Ez, alderantziz zu zaude. Nola? Bai, zu Xaguxarra zea, ze itezu buruz gora, hankaz gora enberde guk. Eta Xaguxar kumia antxe egiatu zen, dana nastuta. Baina txoriamak esan dit, ez degula buruz bera jarri bihar. Baina zuetzez, txorikumia, zu Xaguxarra zea. Aizue, utzi da zue pasatzen, bapatien entzun zan ahotsa. Ahotsua jota gertuko. Utzi da zue pasatzen! Eta gertuatu zanien, Xaguxarkumien gana, esan zion. Aizu, zer txorikume batekin bizi izan duzea? Ai, zu nere kumia zea. Ama! Zer gertatu zitzaizun ontzakin? Oi, larri asko pasan hon, baina aldein nun. Beraz bizik zaude. Bai, erantzun zion Xaguxarkumiak. Baina guain, gaua da eta loen biardet gero itzingo deu. Ez zumia! Xaguxarra ma, dan orduri jarri zan. Zu Xaguxarra zea, zuk gau ez eganin behar dezu, etorren egin da erakutsiko dizut. Hartu zuen, eta erakutsi zion Xaguxarrak bezala, gau ez eganiten. Eta eramantzun, fruta goxua jatea. Ai, guapaki hartu zuna Xaguxarkumearek, fruta gozua, zomorro ziki oien partez. Talaxe, gozo, xomorruak jaten utzi, eta txorikumien gana juntzan. Zantzilen, aizue, txorikumiak! Nik nire Xaguxar familia topatu dut. Beraz, nik nire bezala biziko naiz. Baina, bueno, elkarren lagunak izango gea, ezta? Eta bere eguak zabaldu zituen, eta hiru txorikumiak elkarrekin hartu, eta laxe intzuen lo, gau hartan. Eta alabazan, edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila zuen herriko plazan.